Dinotnik, nik. Dinosauroek hobeki gobernatu zuten beren akabera. Dudarik pe, dotoreago, suharrago, estilo handiagoarekin, lepoa eta gehiago jokatuko nuke. Azken meteoritua zetorrela antzeman zutenean etziren hasi guk euskaraz zuk zergaitik ez kantatzen nere etxeko bigarren pisuko soinu juleak arratsero egiten duen eraz akatuko nuke zinez txiki txiki egin Texaseko triskantzan ikasitako baliabideekin. Alfer hala ere zerra mekanikoaren zako bateriak aspaldian bukatu zitzaizkidan eta. Bueno, badira beste modu batzuk aldamenekoari, goikoari edo behekoari betirako diosala emaiteko. Igoko naiz berarengana eta balkoitik botako dut. Gero kalera jaitsiko eta dantza egingo bere gorputzaren likidoak eta bere soinuaren giltzen koipeak sortutako saltsaz nere burua blaituz. Dinot, dinosauroek, hobeki bizi izan zutela beren amaiera airosak, bat bakarra geratu zen arte. Munduko azken itxasargiaren maiteminez ito zen hura desagertu arte. Dinotnik, bestelakoa irudikatzen nuen gure espeziaren akabera. Lars von Trier, Charlotte Gainsbourg eta Kirsten Dunst kulpante. Uste nuen nik, batzuok azkenean onartuko genukela salbaziorik ez estela eta amaiera guztien darien ardo gozoaz mozkorturik espezie gurea noiz bukatuko zain eta esperoan geratuko ginela. Aire librean, melankolia filmean bezala, dinot nik, uste nik, alferrik. Hordabiltza biltza denak, euren bizitza petralen azken apurrak salbatu nahian. Hoi maskarak sortzeko tutorialen bila interneten, baina izan daitezela fashion oso, el dieza jogun donostiako estiloari otoi. Jakin gabe, herioak. Herio eder horrek beti harrapatzen dituela bere harrapakinak. Segalari fina baita markazkan pokoa. Dinotnik apokalipsia irakurrita dudalako eta bokatzio, kamu, poe, ele eternauta, Cormac McCarthy, Stephen King, Dinotnik, dinosauroek finezia handiagoz gobernatu zutela beren garaien bukaera. Mamutek ere, ez izan dudarik. Gure Euskal Herria lur sakratuan berriz, balkoietan txaloka harrapatuko gaitu birusaren azken zartadak. Dinotnik, lastima gorriz. Koelok predikatutako eta auzokideek pratikan jarritako solidaritate faltsuak itota. Hain gara leluak dinotnik. Ezen, orain dino ez garen elkar benetan hiltzen hasi hain dago, gure espezia. Zer uste genuen medikoa izaitea, doktor hauseren plantak egitea, edo ordena gailuaren pantailak babesturik, zure etxe ondoko osasun zentroan agureak eta atsoa kontsolatzea zela? Ba ez. Medikoa bazara, gaixuekin batera egin beharko duzu dantza, eriotzarekin. Naiz eta, Unibertsidad de Nabarrak lizentziatua izan dinotnik. Bizitzari sekulan izan ez duen garrantzia emaiten diogula. Txirripaz gaude mundua. Aztu zaigu hilgarria garela. Dinosauruek ordea jakin bazekiten. Dinotnik. Horre segatik, beren ondakinak gureak baino preziatuagoak dira. Lingotnik.